zenuen. Bueno, nire esperientzia, aurkitu nuen modu hotz batean iragarki bat ikusi nuelako prentzan, eta orduan ni lanpostu batera aurkeztu nintzen. Bueno, ostasun hori, ez da zer txarra, baina azken finean nik Deustonen ikasi neban, zuzenbide ekonomikoa ikasi neban, eta, bueno, nire ibilbide unibertsitario horretan egia da tamales, gero ez autu duten nian, konturo naiz tamales, esan existidu, nire bizitza unibertsitario akademiko horretan, ez? Orduan, ez dut uste nik ikusi neban, gaina iragarki uste dut, nire neba, jabazkidezan, eta nik uste dut ondo ezautzen ninduan norbaitek ikusi zebala, eta kontura usan hor honenian nik enkaje bat banekala, ez? Uztartzen zitua zelako, pizkat ikasketekin, bat etxen zebezen, eta euskeriakin lotura zekan proiektua, ez? Eta holan aurkeztu nintza, baina ez nek izan ezer rueutaz, ezer. Eta ze aurkitu zen, behin hasi zinean? Bueno, ni lanpostu batera aurkeztu nintzen, eta niretzat lana zan, hasiera batean proiektuak ez ninduen hasieratik, ez? Hori poliki izan za. Harritu ninduen egitura militante, ez? Hau da, zu lanpostu batera aurkezten zara, proiektu baterako, ordainduko dizute, trukea, bai azaltzen dizute, gaina finantziaziorako hartzen induten, kontularitzan, eta diru laguntzetatik bizi zirala, eta pizkat ez, Deustun beste eredu batetarako prestatzen zaituzte, beste enpresa mota batean bukatzeko, eta euskeraz. Eta gainera, proiektu berezi hori aurrera ateratzeko, pizka kuriosua. Eta egitura militante hori, non ez bakarria oinarri soziala, baina bazkideak, eta zail ezberdinetan antolatuak, eta zuzendaritza kobratu gabe, eta musutruk, eta nahi zutelako, eta honetan sinisten zutelako, harritu ninduen. Eta erakarri, pizkat oinarte esan dutena, ikasitzakua euskeraz aurrera eroateko aukera, euskeria maitxe baneban, hori zure ibilbide profesionalia euskararen aldero sustatzelan horretan lan etxeko aukera emoten betzue kudeak eta ikuspuntu batetik, lujo bat, ez? Ez naiz, jende guztia gainera larraona, eta anekdota asko ditu. Nik nire gaina oso kudeatzailea eta beti nire zenbakitzuekin eta mugitzen naiz. Harritu ninduen, anekdotian eria ni sartu nintzen, zenbakizentzat ona naiz, hori doai badakat, danerako naiz, eta maiatzian sartu nintzen, 27ko maiatzian, eta justu urte horretan, 25 urte betetzen zitua. Aurkezten naiz lanpostu batera, non erakundeak 25 urte betetzen ditu, eta erabakitzen dute festa bat, ekitaldi pomposo bat, iparraldea. Orduan jazit nintzen ikusten proiekzio hori, erakundeak egitasmo honek zeukan nundik zetorren, iparraldean sortu. Azten zara pizka, gauza profesional batetik azten zara sentitzen, proiektua azten da pizka, azza maite mintzen, erakartzen sentimentalki bihotzean, orduan, ekitaldi pomposo non zuzendari guztiak biltzen dituzten bostero, azten naiz, Kepaltona, Geinak Irazal, Beitia, Baleren Beke, hitz haundi horiek entzutzen, ez? Konturatzen naiz, erakunde honek badaukala, iragan bat, eta hori. Baina aldi berian, kontuak eramaten dituen, eta justu sartzen naiz, eta ez nengoen zuzendaritzan ezer, noiz behinka ditzen ninduten, kontuak emateko, eta 3 hiletara 25 urte bete eta gero, eta oso egitasmo eta oso garrantzitsua, txiringoa izten da, ez? Nire sentsazio hori de, aurkezten naiz lanpostu batera, ze politxa, azten naiz bizitzen, da, batean zuzendaritza, ekonomikoki, eta sentsazio hori, zuko 25 urte dakazu zela, eta azten zara disfrutatzen eta proiektu bat eta zenizten, ikusten duzula jende pirate zenizten dela, eta ekonomikoki kontuak eramateko hartu zaituzten egitasmo hori, batean txiringoa izten da, ez? Goratzen do, zuzendaritza bat, idazki bat, eta txiringoa izten da, ez? Orduan, izan zen oso alde batetik 25 urteak eta indar hori, sentitzea, potentzialidade hori, eta bestetik ekonomikoki batean hartu behar duzula. Zorionez, esen arrela izan, eta hor goaz, ez? Urtero, olako noria batetan, ez? Baina izan zen, nire lehengo hileak horrek izan zian, oso beteak, eta batean, hau bukatzen da, ez? Ez dakitza anekdota badan, baina hola nazi nintzen, eta hemen jarraitzen dut. Justu 2000 urtean izan zen, 3 urtetxon eraman kontuak eta diru kontuak aurrera eramate, eta
Niretzat kasualitate hutsa izan zen, proposatu egin zidatelako. Hau da, ez dut uste, bai, proposamen bati erantzun bat eman nion, baina ez zen nire burutik pasa. Orduan, urteak zeramatan ueuk bi lanpostu errotu eta sendoekin, Mari Carmen Mendika eta Nekane Intxaurtza, ni 37an sartu nintzen eta beste proiektu batzuentzat garatu eta beste pertsona bat zegoen orduan, zerbait iparraldean, baina gizabalie ikuspuntu atetik soldatapekuak txikia zen, ez? Eta, Mari Carmenek ustea erabaki zuen, aldaketa bat behar zen, eta Xabier Isasi orduan zuzendaria zen, eta Xabierrek eta Mari Carmenek biek bazkaltzera gonbidatu ninduten, berria bazegoen, hau da, Mari Carmenek utziko du, eta barne promozioaz hitz egiten ari ziren, nik ez nuen ulertzen oso ondo zer da, barrutik, badugu norbait promozionatzeko, momentu horretan ez nintzen kontziente zer zan hori, bazkaltzera gonbidatu ninduten, eta hor proposamen bat izan zen, konfiantza osoz, pentsatuz, nolabait Mari Carmen ordezkatu nezakeela, ez? Eta pizkat diru kontuetatik aldentzen, ez? Eta sorpresa zartu nuen, eta nik uste gaztetasunak eta alde nuenez, baietz esan nion, kontziente izan gabe zer zen idazkari nagusi bihurtzea. Lehen esan duan bezala, egiturea 4 pertsonakoa zen, Bilbon bulego administratibo bat geneukan, alokairuan geunden, eta ni gainera beste 3 urtez, kontulari lanak ere eramaten jarraitu nuen, ez? Ze pasa zen? Esan bakarrik idazkari nagusi kargu hartu nuela, eske batean, UEU pasa zen egoitza propio izatera, erostera Bilbon, Iruñan eta Baionan jabazeuden, baina horbe bai, konsolidazio bat bizi izan genuen, Eibarko egoitza akademikoa lortu genuen, eta hasi ginen baliabideen askuntza bizitzen, baina ez bakarrik ekonomikoa, batean, pezetetatik euroetara pasa ginen justu urte horretan, baina, ez dakit pezetetan ze aurrekontu geneukan, baina batean pasa ginen 1 milioi bateko aurrekontu bat kudeatzera. Ez, pasa ginen egoitza administratibo bat izatetik alokairuan, batean erostera eta egoitza akademiko bat izatera Eibarren. Eta momentu horretan, gaur egun, UEUn, daren lanpostu guztiak, 4 urtetan sortu ziren, oso urte horretan komunikazio arduradun bat izatea erabaki zuen UEUk, informatikari propio bat izatea, Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea hor zegoena eta enbrioi horrek argia ikusi zuen, eta orduan dokumentalista bat behar zen, zuzentzaile bat hartu zen, pedagoga bat hartu zen, kontulari bat hartu zen. Hau da, gaur egun egituratuta dagoen guzti hori 5 urtetan sortu zen. Orduan, horrek suposau izan dau idazkari nagusi bezala, beste giza baliabide, beste volumen bat kudeatzea, egoitza ikuspuntutik, baliabide finanziarioak erea pasatzea, krisia pasatzea eta hori guzti hori. Orduan, nola hartu nuenik eta zer naizen orain, pentsatzen dut aldaketa esanguratsua badagoela kudeaketa ikuspuntutik. Baina niretzat garrantzitsuena izan zen, eskaini zidaten, eman zidaten konfiantza horri, esatea, hau ja kargu bada, eta Xabierre beti esatezuan, karguak ardura dakar. Orduan, ondo gaizki kudeatuz, gaizki pasatzen, ondo pasatzen, danon laguntzaz, baina modu, niretzat idazkari nagusi izatea da, ez astutzea UEU ordezkatzen dozula, erakunde hau defendau behar dozula, eta erantzunkizun badala. Azkenean, modu arduratzu batian egin behar dozula, ze konfiantza horien mondetzu, ez? Eta nik uste dut, lehen hartu nebanian ez nintzala kontziente, baina nire, Xabierre behar izatezuan ez, hasi naizela, ez, pertsona modua, eta astero heltze prozesu horretan oso garbi ukidot, arduratzu eta erantzule izan behar ditzala. Gero ja, kudeatu aldoten moduan, ez, baina oingo idazkari nagusian ikusten dut hori dela, ez. Bueno, agian nire bai dakatelako gestio perfil bat, agian beste historialari izango banintz, ero biologa, ero beste esparru batetik, ez, badakitz oso improntak kudeatzaile bat ematen dio dela. Kudeaketan mugitzen naiz, gustatzen zait, finantzak naiz orain zuzenean kontularitza beste baten, konfiantzazko pertsona baten esku utziarre, gustatzen zaizki finantzak, disfrutatzen dut, eroso sentitzen naiz, eta partzela profesional hori ez
dut guztiz albo batera uzten. Hortik haratago, bada hori, kanpora zoazen bakoitzean euren aurpegi hori zarala konstiente izatea, ueuk transmititu behar duena, ero defendatu behar duena, ero bere egitasmoa defendatzea, bideragarri egitea, eta kanpo harreman ugari egitea, neketzak direnak ere bai, jende interesgarria asko ezagutzea, baina nik uste dudala ordezkaritza lan bat, zaintza lan bat, ez? Nondik gatoz, nora goaz, pizkat, ez? Nik zerbait jaso dut beste batzuk egin dutelako, eta espero dut nire bai hori ustea, ez? Orduan da, zaintza eta ordezkaritza lan handi bat, eta nire kasuan kudeaketa. Idazkari nagusi lehen komentatu dira, zer dan eta, beste gauza badana da, zuzendariaren konfidantzazko kargu bat, ezta? Eta orduan, konfiantza hori batzutan errez lortzen da, beste batzutan landu egin behar da, nik nire izakera ukiko dut, eta zuzendari bakoitzak du bere izakera, bere jakintza lorra, bere bakoitza da den bezalakoa, ez? Eta orduan, 4 urtetik behin aldatzea, niretzat gogorra da. Eti aurkezpen eta hanek idazkari nagusiak ematen dio jarraikortasuna egitasmoari, ematen dio egonkortasuna, baina zuzendaritza dago hor, hilo estrategikoak, bizioa, eta horretarako gaitasun batzuk izan behar dituzu. Eta egokitu egin behar zara, izakera berri horretara, lan egiteko modu horretara, gogorra da. Ni beti izate dut, dantzarako bikote eukitzea bezala, jazten zara nian ritmoa hartzen eta aldatzen dizute bikotea, ez? Orduan, 4 urte dirudi asko dala, baina kokatu orduko eta ja aldaketa dator, nik pizkat hori bertigoz bizi dut, urduri jartzen hau, beti pentsatzen dut doiana modoko bezain hobia ez dala izango, eta gero konturatzen zara jende zoragarri, prestu, aditu eta interesgarri zadagoela, eta bakoitzak emotetzala inprontan, baina aldaketa niretza da gogorra. Ikasten dozu asko, jende super interesgarri ezagutzen dozu, eta suertia dakaz, danekin oso ondo moldatu naiz, eta harreman pertsonaletan beti oso ondo moldatu naiz, eta hori, ez? Baina niretza gogorra da. Ez dakit, hori da formula, eta ezin dut egin ezer, baina sartzen jata olako momentu bat, eta nibe bai banoia, beste bat etor dadin, eta aldaketa bat batzutan sentitzen dut barruan, bai. Lantaldeen kudeaketa ere gustatzen zait, hau da, pertsonen kudeaketa gustatzen zait. Pertsonetan sinisten do, jakina, baina pentsatzen du bai pertsonak ondo baldin badaude, ondo egingo dutela lan, ez? Eta hori ez da bakarrik ekonomikoa. Hau da, baldintzak eman behar zaizkiola pertsona horri motivatuta sentitzeko eta aurrera eramateko. Zentzu horretan gustatzen zait, baina egia da ueuko lantaldea zerbait baldin bada, nik zerbait azpimarratzekotan esango nuke dala atxikimendu handiko lantaldea. Hau da, ona batzuk iritsiko ziren, nire maitemintze prozesua gerora etorri zen, ez? Iragarki bati erantzunez, eta maitemintzea gero etorri zen, baina badaude batzuk, lehengo militantzian hasi zirenak, eta gero soldatapeko bihurtu zirenak. Batzuk zailburu izandakoak, eta gero lantaldean bukatzen dutenak. Alderantziz, lantaldetik zailburu bihurtu direnak. Kasuistika ugaria da, baina ez dut ezagutzen kasurit, ez dut uste bideragarria denek, ueuko lantaldeko parte izatea proiektuarekiko atxikimendu eza baldin baduzu. Arrapatzen zaituen gauza bada, holan bizi behar dozu, neketza da, gogorra da, gora beratzua da, eta, arrapatzen zaituen momentuan pasionala ero subjetiboa ere danez, ez da lan objetibo bat non bukatzen dan eta basoa. Orduan, lantalde atxikimendu handiko bat behar dozu, horretarako, proiektu aurrera ateratzeko, eta kohesionatu bat. Osea, nik uste hori garrantzitsua dela. Baliabideen hazkuntzak egoitza desberdinetan banatzeak ekarri gaitu, eta horre bere zailtasuna bat ditu, eta lan handia egin behar da bai, danok taldeko parte garela sentiarazteko, ez jende hori motibatzeko, eta nire lana nola bai da, delegatzen dakit, konfiantza handia ematen dut, eta kriston lantaldea dakat, eta nik uste dut ja bakoitzak badakiela bere lana nola egin behar duen, ez? Horrek ez dago ekartzen,
arazoak gatazka gaizki ulertzea, eta jende horri bideratu beharra bere lana ahalik eta onduen egiteko, ez? Baina behin hori kohesio hori baldin badakazu eta atxikimendu hori baldin badakazu, denak asko errazten dago, ez? UEU, bai, unibertsitate esparruan da bien, kultura elkarte bada, jende asko daka zalantza gure izaera zer dan, ez da? Baina bai, kultura elkartea da, baina unibertsitate esparruan mugitzen da, unibertsitate guztiekin elkarlanean, eta nik uste dut sare horretan oso errotuta eta egituratuta dagoela. Baina, onura publikoko aitormena daka. Eta, claro, onura, ja hitzak, ez? Onura, zerbait onuragarria da, positiboa, ez da, on egiten dizuna, ez da? Ez dut inoiz pentsa, egitza da, holan, ez? Ez dut pentsa, baina egitza da, onura publikoko aitormena da, bat, aitortza ematen dizutela, norbaitek ematen dizu, ez? Hori dekretu, boletinan argitaratu zen, 80. urtean ero, ez? Orduan, beti esaten dugu, izaera soziala dugula, hori berez polita da, zebinarri sozial bat, bazkidetza, eta beti esaten du, gu staff tekniko bat garala, soldatapekoak, baina guztien, egitasmo hori aurrera ateratzeko garela, ez da? Lukuru asmori gabekoa gara. Hori bebai, ez? Bueno, enpresa munduan eta ikasketak bebai, ez? Hortik bideratzen dozu zenean, ez da ohikoa formula horretan lanean bukatzea, ez? Eta, bueno, bere gauza txarrak izango ditu, baina merkantilistagoa denak, bueno, kutsu hotzagoa, diruarekin lotura gehiago dauka, ez? Honek izaera soziala daka, eta lukuru asmori gabekoa, hau da, ez dozuna, jakina, dirua behar dozu, eta hori bideragarri izateko dirua beti behar da, ez? Baina lukuru asmori gabe izate horrek, nolabait inpronta ematen dizu, balio erantzi bat ematen dizu, eta zure aurkezpen diskurtso horretan, bere balore batzuk ja zare transmititzen. Eta horri gehitzen badiozu norbaitek onura publikoko aitormena ez leitu diola erakundeari bada egiten duen lan bat onuragarria dana, publikoarentzat da, gizartearentzat, ez? Eta orduan, azken finean, horrek bebai indarra ematen dizu, lanerako, kanpo harremanetan eta sinisten duzun proiektu hori bestientzat sinesgarriagoa bihurtzeko, ez? Laguntzen du, nik laguntzen du, polita da. Bai, erronka baino gehiago beharrezkoa da, bai, ez da, diruak dana ez dakitzen moten da, baina asko errazten dau. Baina, bueno, UEU lehen lantaldea eta zitze egin dut, zelako atxikimendua duen eta zelako, egitasmo hau aurrera ateratzeko zenbat lan egiten duen, baina ezke hortik ara zailburuak daude, redakzio kontseilua, hau da, zelako sarea dagoen, honetan sinisten duena. Orduan, horrek indarra ematen dizu eta egitasmoa betea ikusten dut. Proiektua ditugu, oraingo zuzendariak Iñaki Alegriak asko erabiltzen duen hitz bat, proaktibo izan behar gara. UEU proaktiboa da. Askotan esaten digute bebai, egitura zurrunetatik aratago, UEU arina dela. Hau da, ditugu doai batzuk, langilea gara, indarra dugu, biziak gara, da proiektua dinamikoa, ez da erreza, 1.200 pertsonak bultzatzen duten proiektu batean danak asetzea, interes desberdina daude, espektatiba desberdinak daude, eta agian batekin bat egiten duzu eta beste bat mintzen da, ez? Hora, ez da erreza, baina polita da. Eta horrek indarra ematen dizu, eta harina zara, eta proaktiboa zara, eta hori guzti hori. Baina, dirua bia dozu. Eta orduan, erronka bat baino gehiago da, hori behar izan bat, ezta? Ni hori, sartu nintzanetik UEU, eta lehenengo hietatik ikusi neban, hau gogorra izan behar zala, bidea gogorra izan behar zala, eta benetan, kanpo harremanak eta gauzatzen ditudanean, nik sinesten dut UEUk eskuartean duen egitasmoak merezi duela babes hori, babes instituzional hori, eta diru bat gure egitura hori mantentzeko moduan.
Gero proiektuetarako aurkitzea, ez dakit errezagoa da, baina hor diversifikatzeko aukera gehiago daukazu, eta baterako ez baduzu lortzen beste baterako, baina guztia aurrera emateko babes minimoa behar dozu, eta hori erakundeetatik etorri behar da. Baina bebai, paraleloan pentsatzen dut, ezin da eskatu. Ni pentsatzen dugu bebai etxeko lanak egin da eruan behar ditugu zela, eta beti guk kudeatzen dugunean aurrekontua saiatzen gara autofinantziazio ratio on bat mantentzen, eskatu behar da, eta diru publikoa behar da, baina ezin gara etengabe eskatzen. Gure etxeko lanak dira, egitasmoaren hein handi bat, 40-45 eta erdia baldin bada hobeto, autofinantziaziotik lortzea. Eta gero, oreka bilatzea, proiektu berrientzat, proiektu bakoitzak bere finantziazio propioa, baina egitura hau mantentzeko eta ditugun proiektu guzti horrek aurrera ateratzeko babesa ezinbestekoa dugu, eskuartean dugulako lukuru asmorik gabeko gauza bat, eta izaera soziala dakana, eta onura publikoak aitormena dakala. Orduan, batek ez da bestiak kentzen, baina ez jata gustatzen bez merezi dotena baino gehiago eskatzean, baina pentsatzen dutenian merezi doula, bai pentsatzen dut babes hori. Orduan, erronka da egiturarako eta proiektuaren biziraupenerako babesa lortzea. Zuzendarien gandik ikasi dotez, unibertsitate izan barik, legalki, unibertsitate esparruan mugitzen garan erakunde bagara. Txikiak gara, baina txikitasunetik, nik uste dut, bisagra, zubilanerako oso egokia dela UEU. Eta gero, bakarrenetarikoa, bere jarduera guztia, euskeraz bideratzen duelako, unibertsitate mailan, eta izaera, leian sartu gabe. Nik uste dut gure ekarpen garrantzitsuena da, goi mailako, eta maila altu eta unibertsitate mailako jakintza, divulgazioan, ikerketan, unibertsitate mailako sorkuntzan, zeu argitaletxea ere bada, gure ekoizpen eta produkzio guzti horretan, gure ekarpen txikia ezinbestekoa dela, bidelaguna garalako, zentzu horretan erakargarriak izan gaitezkeelako, leia ez garalako. Hau, zube bai komunikazioetik badakizu ze zaila dan, eta oinokan be askotan ez garala aski ezaunak, ez? Unibertsitate ikasleen artean, belaunaldi berrietan, toki askotan, nik uste dut referentzialtasun handia irabazi dugula, gaur egun bai sare sozialetan, edukien sorkuntzan, gazteetan, ikerlarietan, maila horretan, baina egiten dugun lan guztia, orain dibe aurkitzen gara, defendatu zer dania, zergatik garan udako hori, gure siglak, zer garan, ze izaera dugun, ez? Eta orduan, ezagupen falta bai dago. Behin ezagututa eta ezaugarriak ondo ulertzen diranean, nik uste dut aintzat hartzen gaituztela. Beste batzutan, interes ezberdina jokoan sartzen diranean, agian ez. Nik uste dut interes arabera ere badala. Nik uste dut azken urtietan lehen komentatu dana, baliabide ikuspuntu da. Egitasmoa gorpuzten goazela eta nahiko errotuta ditugula lan esparru ezberdinetan lortzea nahi ditugun helburuak, zertan nahi dugun aritzea, ezta? Ze pasatzen da, txikitasun horretan abaguneak lagundu egin behar gaitu. Abagune ekonomikoa oso garrantzitsua da, babes instituzionaletatik, unibertsitateekiko elkarlana eta unibertsitateak eroso sentitzea bebai elkarlan horretan, ez? Orduan, garbi dago gu bakarrik ezingo dugula lortu gustatuko litzaiguken guzti hori. Baina batzutan bai pentsatzen dut, zerbait egin beharko genukela guk ere bakarrik, ez? Animatu beharko ginakela, erronka beharko lukela izatea bakarrik, ez dakit bakarrik, ez? Baina gure helburu eta nahi eta desio horiek, horretan lan egiten dakigula, demostratu dugu, ikusten dugu esparrua gabezi badagoela estaltzeko, horretan zerbait ekarpena gurea garrantzitsua izan daitekeena,
baina ez digu laguntzen, abaguneak ez digu laguntzen, ero beti gaude beste batzuen menpe, ez? Eta nolabait erronka balitz bakardadean aritzeko ero despegatzeko egitura bat sortzea, ero naiz txikitasunetik, eta hasi bakardadean, nik uste dut hori lortuko bagenu indarra emango zigula ere bai, ez? Batzutan, hau oso gora beratzua da eta polita da, baina etzigarria ere bada, urteak pasatzen dira, laizter 50 urte egingo dugu euk, eta zertako sortu zenetik orain beharrezkotasuna dago bai, bazkideak aldatzen dira, belaunaldiak aldatzen dira, eta hor badaukagu barne hausnarketa bat egiteko, ez? Eta fase horretan gaude, eta sartuko gara oso epe motzean, ez? Eta baina zerbait egitura propio batekin abiatzeak nik uste dut indarra emango zigula, ez? 50 urte eta gero. Hau da oso zaila erantzutzeko, klaro, zelan erantzutzen dozu, zer dan pertsonalki, zer dan profesionalki, zer da, osea, azkenian elkarrizketan urtetzen da, asko da, oso emozionala da, gainera, nik ez dakidan adina euskeria gero eta gehiago mugitzen hau, barruan hori da, ez dakit, lan datorren olatu bat, eta orduan horretan lan egiteko aukera, hori ez nuke aldatuko, baina ueu zer da, neke asko bai, sortarazten dit, eta baina, hola, pizkat bueltaka pentsatzen dela oso eskuzabala dan proiektu bat, eta nik uste dut eskuzabala izatea oso berekoia zaranean, eta batzutan berekoitasun ala behar dozu, eta hori, lehen aipatzen nuen irekitasun eta irekiak izan behar garala, eta beti zareratzen dugu, eta edukiak, eta lizentzia doakoak, eta hori emozioetara eraman, nik uste dut eskuzabala dela, ueu oso eskuzabala dela, pizkat astutzen dau berana, onura publiko horri begira, ez? Dala oso sentimentuz betetakoa, ere bai, eskuzabala den eta sentimentuz beteta dagoen proiektu oso aglutinantero bateratzailea. Hau da, ikusten dut oso bateratzaile, ikusten dut eskuzabal, eta ikusten dut sentimentuz. Hau da, bihotz asko dakala, eta eskerrak horri, goiaz aurrera.